Hola, Bilbao. Kontatu pixka... Bai, gure... Nortzuk gara? Hau Oiergian da. Eta hau Javi Barandieran. Eta gaur aurkeztuko dugu hemen bat festivalean Salto Antzeslana. Zer da Salto Antzeslana? Honek idatzi du, osak berak jakingo du beto zer den Salto Antzeslana. Bueno, hau egongo da estenan, eta Salto Antzeslana da humorezko bakarrizketa poetiko bat, ukitu performatiboak ere badituena, eta bueno, funtsean hitz egiten du salto egiteari buruz. Guretza salto egitea da erabaki bat hartzea, edo batez ere erabaki bat hartzeko ezintasuna. Eta hori ikusiko dugu, pertsona bat bere ezintasunean, buelta eta bueltak ematen, eta bueno, gero ikusiko dugu salto egingo duen ala ez, eta guk ere salto egingo dugun ala ez. Hori da, gutxi gora bera, hori da. Ikusi behar da, jakiteko zer den, eta ze emozio sortzen den, hau ikusitaz. Nik idatzi dut, baina bion ideiak hartuta. Bueno, aipatu ere, Pako Revueltas eduki dugula zuzendaritzan lagun, garrantzitsua, eta idoia bera tarbide atretzoa eta arropak eta ideiak ematen. Eta, bueno, espero dugu gure parte hori jendearen gana iristea, ondo pasatzea ere, horretarako delako ere, eta era berean emozioak sentitzea, ez? Eta eskerrik asko etortzeagatik.